Julen eta Ibai barrura! Nire ondora. Ba, Gabon. Julen! Ahí va. Gabon, Julen. Julen. Nola da hori? Gotita. Bueno, gu ere pixka bat kokatzen joateko. Ibai Hidalgo. Bai, Amurriokoa. hamburrikoa. Kickboxing. Bueno, moldatzen naiz. Eta ikasten ari zara informatika. Bai. Zerbait badakit. Ikus ezagun Ibairen aportazioa lehendabiziko momentutik nolakoa izan zen. Opa, ja nator guztiak ezagutzeko herrikaz. Eta, bueno, a ber, zelan hartzen nauten. Ze horrendik ez dut ezagutzen, eta jatorrak dirudite, baina ezagutu nahi ditut. Talde urdinean egotea gustatuko litzaidake, ze talde horretan dagoen jendea oso jatorra dirudi, eta gainera neska batekin posibilitatea dauzkadala, uste dut. Txurru pixka bat txulo iruditzen zait, ez dut ezagutzen oraindik, baina txulo dirudi. Mimor gara nator pixka bat bidila emoteko etxeari eta kaina emotera gaizki portatzen denari. Neskatoa ezagutu alba dut, ezagutuko dut, bestela lagunak egingo ditut. Así que, bueno, ya etxera noa. Aupa, gutarrak! Lehendabizi hori esan da gero hemen lotxatu, Ibai. Bai. Bere garaian txurruri ere galetu genion, zu zertara zatoz? Bandido. Ez dakit, lagunak egitera edo ikusiko dugu. Edo ikusiko dugu. Ikusiko dugu. Talde urdina nahiago duzu zergatik? Ez dakit. Bote pronto ez esan nuen eta... Esko pentsatu gabe igual, Bai, ezta? pentsatu bai.